gertatu izan da, bueno, zuri badakit gertatu izan jatzula, ez dakit zuri miren ere, bertso bat botatzea eta gero kristona liatzea. Niri bertzoekin eiat gertatu, baina artikuluekin bai. Bueno, karo, artikuluekin, eske hori ere Twitter sortu da. Twitter sortu da, eta, bueno, azkenien, plaza publikoan esaten dozu zen gauzak, zure kontra buelteu leik ez, eta Euskal Herri oso txikizera. Kontu da, beti esaten dugu gauza bera, baina zuke publikoan gauza asko indozu zenien bizitzan, eta batez be, zure gorputze estarin hegemonikoa, kontrako olatu hori, normalien zuk idatzi dozun hori, hain eskandalagarri izendan hori, aitzaki bat da, zu iraintzeko eta zu epaitzeko ez testo horregaitik, edo momentu konkretu horretan kanteu dozunegatik, baizik eta zuk ordezkatzen dozun beste guztiagatik. Eta nik uste dut, genero faktori oso nabarmena dela. Batez be, zelan, jentie zelan, ni bat naz, baina sare sozialetan gaur egun, edo zein forotan ez da bardine esaten dan hori, politikoki zuzena ez dan hori, edo danadalako hori ez da bardine esaten badeu andra batek, edo gizon batek, edo esaten badeu homosexual batek, edo esaten badeu transexual batek, edo esaten badeu persona arrazializatu batek, ez? Oso diferentia da gure reakzioa publikoarena, eta oso diferentia da lintxamentue, eta oso diferentia da lintxamentu horretan erabiltzen den hizkuntzia. Eta holakoetan zeiten duzue, ze die marroi bat. Aguanteu. Bueno, alde batetik aguanteu esan nahi dut. Listo, esan dozune esan da dau. Eta askotan parkamena eskatzi be askotan ez da soluzioa. Zeia, nik alde batetik ulertu aldot, guk egunero idazten dugunok edo plazan bertzotan egin dugunok, askotan jenti minjute sentiduko dela guk esan dugunegaz, hori zai ez tezine dan gauze bat, hori niri bepasetan jat, batzutan banoa hitzaldi batera, edo irakurten du liburu bet, edo zen gauza, eta igual hor ikusten duten zehosegaz mintzenaz, edo interpeleute sentitzenaz, edo erasotute sentitzenaz. Orduen hori naturala da, eta hori gertatuko da. Orduen nik uste dut lehenengo eta behinik ezi behar dela hori asumitzen. Orduen horrelako gauza bat sortzen da, lehenengo eta behinik berdozune da pentseu, segatik esan dozun, benetan hanki ez hartu dozun edo ez, zure buruaga zintzoa izen, benetan esan dozu esan nahi izen dozune, benetan ulertu da txarto, nora heldu gure izen dozu, eta gero, askotan eutzien bizako olatu horri, lanien jarraitu, eta zure lana zintzoa bada, lanak eroango zaitu bere lekure, beste bueltarik. Nik benetan, ez dakit zelan egiten duzuen, eta zelan eusten dut zuen, ez dakit ausardiledan berbie, baina, zeuk esan duzunez, posizio edo ahots ez hegemoniko batzutatik, edo zeinetatik ez, niri sare sozialetan dauen selba horrek, hainbesteko bilurre moten dozte, eta hain iruditzen jate zaurgarri geratzen garela, batez be zeuk esan duzun moduen, publikoki ezagunedan jentie, nik ez zelako konturik inun, iruditzen jatelako ezingo neukela jasan presio hori, eta esatelako iruditzen pareko, danek dakizu nor zaren, zuk ez dakizu eurek nortzu dien, edo zer esan alde utzue, eta gero gainera iruditzen jate askotan gauzek errealidadien daukien pixu eta sarien daukiena estatoz bat, baina eraberien orduen hor zauzienok, eske behitan triate itzelesko zera egiten dozuela, eta askotan neuri be ontxe etorri jate bueltako kezkie, eta pentsetan dut, etorriko da egunen bat, derrigorra izango dana sare sozialetan egotie gitxi gora bera plaza publikoen mantendu nahi baduzu, ez dakit, nik eskatzen az askotan, ze konturatzen az, lehen igual Twitter zar batez bez, oin igual beste eduki batzukin, baina Instagram be, ez dakit hor zer mobitzen dan. Iruditzen jat kontrakoa etorriko dala esan, eta adibidez Twitter hasieran zala interesanti edo jentie konpartitzen da zela artikuluak edo kantuek edo gogoetak edo lan,
Osa, gaur egun Twitter da, osa, ez dau eztabaida sanurako espaziorik. Ez, ezin da. Nik ikusten dut ez beste eztabaida batzuk, gaur egun Euskal Herrian gertatzen diren gauzari buruz, eta ez dau eztabaida seriorako fororik. Edonok deko kontu faltzuet, edonok idazten dugu edo zer, orduen da, Egia da igual euskaraz zaintzen dela hori gehiago, ez? Ez nuke esango. Ez nuke esango? Ez nuke esango, euskeraz betrol asko dau, eta kontu faltzu asko badaude dau. ere, Orden niretzako, alde batetik gu bertzotan gabizelako plazan, eta gure izen abizenekin guazelako, baina espagine bertzotan ibiliko be, edo espagendu egundu artikulorik idatzi be, beren izen abizenakin doan edonorentzat injustoa da. Osea, ez da bardinetik bardinerako Claro. eztabaida bat. Zenik ingo baneu kontu faltzu bet neupe edo zer esan eike. Da mineria inketzetzezen gauzat danak esango neukez orduen. Twitter lagun batek esan eusten behin, erderaz esazten ez, ezke Twitter se ha convertido en un estercolero. Satzpilo bat, etorri daten niri burure esan, baserri zen eukit genuen satzpiloa, eta ez genuen satza bakarrik botaten ara, botaten genuen dana, ez. Gaur egun organikora joango litzeken dana, pun. Eta bada, apur bat Twitter hori ez da, eta satzetik, izten bozu satzan, denpora baten, geuse honak urtetan deu, luarrak urtetan deu, eta lurrerako oso ona dan materia organikoak urtetan deu. Baina danak ez deu balizio satzo nahiteko be. Geuse batzuk ezin die bota organikora. Kolilak ezin diez bota, papelak ezin diez bota, plastikorik ezin da bota. Orduen, Twitter da apurbet satzpilo bat, edonok botaten dugu edo zer, orduen oso gatza da hortik, eztabaida sano batek urtetik. Eta nik ikusten gaur egun Euskal Herriko gaztien artin ointxe, jente bat enpeineute eztabaida sanoan, alde baten zein bestien, ez da modurik, ez da modurik. Baina egia da dagoela eztabaida puntuetako mekin, Osea, ondo idatziak askotan. Baina rollo tal, baina egia da dala Baina badaude beste batzuk. zelba bat. Eta orain, esan duena, gazten artean, Da, izugarria, osea... Baina, hor dago gatazka. Twitter. niri amorru ematen dozze, edonorri zengo litzeke frankotiradora inoz espaleu beren izena bizenekin ezer sinatu bia. bai. Neu be bai. Baina ezke ez, pentsetan dodana, ezke proboketiarren edozein gauza idatziko nuke, oso injustoa da. Bai, Zu egoti zure izena bizenekin, saiatzen zure arrazoiek maiganin ipintzen, da gero jenti esartzen da edozein izenegaz, ez dut esango izenik, baina esatezu, a ber, osea... Esan. Hombre, baina ez, nik ere baina, bai a uste ber, dut, agian Twitter bai bihurtu dela eztabaida gune oso irekia, oso esanet edozeinek eztabaidatu dezake, baina badaudela gai batzuk ez direla Twitterren eztabaidatzeko. Hori erabat. Ez dakit. Daude hori da. moduan argazki batzuk ez direnak Instagramen jartzeko. Bai, berdina da, baina esanet, ez dakit. Iruditzen osea, ez duk esan dezun ezkina Twitter, dela oso basatia sartzen zea, eta, bueno, ja, edo zer gauz esan daiteke. Bai, edo zer. Baina badeko zeo zer, nik kanpotik eta galderi, badeko zeo zer, erakartzen da bena, bez? Bai. Nik jente asko entzuten dut egunero, purrustaka eta negaz, Twitter ez dakiz zer, baina, txak, ez? Bai. Claro, Baina mundu guztia da, hor ez? gertatzen Claro, da, hori ez? da, Hor hori da. gertatzen da, eta nahi Claro. dut ikusi, eta Claro. nahi Claro. tego. Eta beronik zesan duen, eta bestak zerantzun Claro. dion, eta... Hobeto da barreratik ikustea, zezenak. Ze barruan, sortuko dago ere antsiedade bat, edo, joder, esateat. Uf, Bueno, ni oso, gaur egun apenas konpartitzen dute zer, baina... dinot artikuluak, Baina igual artikuluetan jartzen bai, dituzu, eta igual, Hombre, bai, hau esan dozun hau, segaz gertatu jatzu fuerte, hori. zelan da, siguiente pregunta. Vale.